Kaixo kazetaguneko lagunok. Hemen gaude bideo berri batean. Oraingo honetan, Shotcut programan dauzkagun lan tresnak eta interfazea ikusiko dugu. Mota hauetako programetan izaten den moduan, honetan ere proiektuen bitartez lan egiten da. Proiektuak erabilita, ez daukagu hasi eta zuzenean bukatu behar. Hasi eta dozein momentuan jarraitu edo aldaketak egiteko aukera izango dugu. Modu honetan, ez dugu hasiera batetik berriro hasi behar izango. Hasiera batean interfaze bat izango dugu, baina proiektu bat ireki edo berri bat sortu ondoren pixkat aldatuko da. Ez da aldaketa handia izango, pantailaren erdialdean hasieran bi zatitan banatuta egongo da. Ondoren, bakarrik bi hauetako zati bat besterik ez da geratuko. Goialdetik hasita, ohizko tresna barra daukagu. Ezkerraldetik hasita, abrir artxibo daukagu. Honekin, gordetako proiektu bat ireki dezakegu. Baina, proiektuan erabili nahi dugun elementu bat, adibidez, irudi bat, bideo bat, edo abesti bat ere, honen bitartez irekiko dugu. Ondoren, abrir otro ikono daukagu. Hau, lehengoaren antzera, elementu ezberdinak proiektuan sartzeko balio du. Adibidez, testuak, kolore bateko fondo irudi bat, eta abar. Gordetzeko ikonarekin jarraituko dugu. Proiektua gordetzeko erabiliko dugu kasu honetan. Ondoren, desegin eta berregiteko ikonak dauzkagu. Edozein programatan bezala, egindako pausak desegin eta berregiteko balio dutenak. Ondoren dauzkagun ikonoak panel ezberdinak ikustarazteko balio du. Erdialdeko gunea hiru zatitan banatzen badugu, panelak alboetan kokatuko dira. Bai ezkerraldean, baita eskuinaldean ere. Ezkerraldean adibidez, panel berdinaren barruan, fitxa ezberdinetan banatuta egongo dira panel ezberdinak. Medidor de picos de audio panelarekin hasiz, audioaren nibela konprobatzeko balio du. Horrek, zuzenketak behar dituen edo ez argitzen lagunduko digu. Propiedades panelarekin aukeratutako elementuaren ezaugarriak izango ditugu bertan. Eta hauek aldatzeko erabiliko dugu. Preziente panela ordea, irike ditugun azken elementuak bertan ikusteko erabiliko dugu. Berriro bilatu beharrez izateko adibidez. Lista de reproducción panelarekin jarraituz, irekitako azken elementuak ikusiko ditugu bertan, ezaugarri batzuekin batera. Bertatik, linea de tiempo panelera elementuak arrastatu dezakegu. Hurrengo ikonoa, linea de tiempo panelarena da. Panel honen bitartez, gure bideoaren errepresentazioa denbora zehar ikusiko dugu. Elementu ezberdinak bideoaren iraupenaren arabera nahi dugun momentuan kokatuko ditugu. Filtroen panelarekin jarraituz, elementu ezberdinei efektuak aplikatzeko erabiliko dugu hau. Fotograma klabearen panela, hauek ikusi eta aldatzeko erabiliko dugu. Ondoren, historial panelean, egindako azken pausoak ikusiko ditugu. Panel honen bitartez, zuzenean pauso zehatz batera joan gaitezke, egindako lana desegiten. Ikonoekin jarraituz, exportar daukagu. Gure bideo muntaia egiten bukatzen dugunean, oraindik proiektu bat izaten jarraitzen du. Proiektua ikusi ahal izateko, derrigorrez Shotcut erabili beharko genuke. Beraz, proiektu hau bideo formatura bihurtu beharko dugu. Horretarako erabiliko dugu panel hau. Konfigurazio ezberdinen artean aukeratu ahal izango dugu, bideoaren kalitatea kontrolatu ahal izateko. Ikon hauekin amaitzeko, tareas eta pantaila konpleta daukagu. Tareas ez dugu oraingoz ikusiko. Pantaila konpleta ordea, programaren lehioa maximizatzeko erabiliko dugu. Pantailaren espazio handiena erabili ahal izateko. Estilo hauetako programak gehienetan bezala, ikusitako eta ikusiko ditugun panelak aldatu egin ditzakegu, tamainan eta kokapenean.
Orain, erdialdeko gunea ikusiko dugu. Zati hau, pantailaren zati handiena izaten du normalean. Lehen aipatu bezala, ezker eta eskuinaldean ikusitako panelak izango ditugu. Hauen artean, pantaila erdi-erdian erreproduktorea daukagu. Eta, era berean, leiho hau bi fitxa ezberdinetan banatuta dago. Fuente eta proiektu izenekoak. Fuente, irekitako elementu bat ikusi edo entzuteko erabiliko dugu. Elementu hau, zuzenean proiektuan erabili behar izan gabe. Proiektu fitxan ordea, gure proiektuan linea de tiempo panelean daukaguna ikusiko dugu. Bukatzeko, pantailaren behealdean dauden panelak dauzkagu. Gogoratu beharra dago, horrelako programak pistak erabiltzen dituztela. Pista hauek, kapak izan balira bezala funtzionatuko dute. Pista hauekin lan egiteko tresna batzuk dauzkagu eta hauek izango dira ondoren ikusiko ditugunak. Pistetan erabiliko ditugun elementu bakoitza klip bat izango da. Ezkerraldetik hasita, lehengo ikonoa aukeren ikonoa da. Pistak kudeatu ahal izateko. Ondoren, edozein programatan izaten dugun kopiatu, moztu eta pegatzeko tresnak dauzkagu. Anexar tresna, elementu bat aukeratuta daukagun pistan, klip berri bat jarriko du. Eliminazioen aukerak kontrakoa egingo du. Pista batean aukeratutako klipa ezabatuko du. Honetaz gain, ezabatuko duen kliparen eskuinaldean dauden klip guztiak ezkerraldera arrastatuko ditu. Borratutako kliparen espazioa okupatuz. Hurrengo biak, ikusitako azken bien antzekoak dira. Sobreskribir, anexar bezala, klip berri bat jarriko du aukeratua daukagun pista. Baina, kasu honetan, aukeratutako momentuan, klip bat badago, honen gainean idatziko du. Levantarra aukerak ordea, eliminazioan bezala aukeratutako klip zati bat ezabatuko du. Baina, kasu honetan, eskuinaldean dauden klipak ez ditu mugituko. Dividir en el cabezal tresnarekin, klip bat zatitzeko erabili dezakegu. Modu honetan, zati bakoitzak bere ezaugarriak izango ditu, eta ez daukagu hasieran zen klip osoari efektu bat aplikatu behar. Zatitu ezkero, bakarrik aukeratutako zatiari aplikatuko diogu efektua. Konmutariman tresna erabilgarrienetako bat da, eta normalean aktibatua egoten da hasiera batetik. Klip zatiak mugitzerakoan lan arrazten digu. Hauen artean nolabait itxasten laguntzen dugu. Hurrengo 3 ikonoak ez ditugu ikusiko. Zuzenean bukaeran dauzkagun luketara pasatuko gara. Tresna hau, linea de tiempo panelean zoom bat egiteko balio du. Honek egiten duena, pisten denbora zati handigoa edo txikiagoa ikustea da. Ederki, hauxe izan da guztia. Espero dugu bideoa lagungarria izatea. Gero arte!